Erabiltzen alduzue Wikipedia euskaraz. Ongi etorri ikuren eusun entzora. Eta zergatik aldera hau, badirelako bizpairu azte, hasi nintzela Wikipediako zarrerak horrazten eta zarrera berriak sartzen, euskaraz. Beti LGTBIQ plus munduan edo queer munduan. Eta adibidez, hitz egin nuen Wikipediakoekin, Wikipedia egiten dutenekin, euskara egiten dutenekin, eta jada ez da agertzen ez bitarra, ez binarioa agertzen da, izatez, hitza ez binaria delako, euskaltzandiak esan da. Orduan, hor nabil, txiri, pizkanaka, zarrerak egiten. Gaztelaniaz eta ingelesez 11 zarrera dagoelako, baina euskaraz oso gutxi. Orduan, zergatik hau? Zerraren bat falta nartzen baldin baduzue eta sartu nahi baldin baduzue, esan eta sartuko dut. Hori bai, Wikipedian artikuluak eta egiten berria naiz. Orduan, pizkanaka, egon daiteke akatzen bat, edo denbora beharko dut, gotzeko, ez delako hain arraza. Baina, hala ere, falta nartzen baldin baduzue, esan sartuko dut eta. Gero arte!